Erramu domeka. Lehenengo irakurgaien arkitzen da Jaungoikoaren morroiaren irudie. Isaias liburutik hartutakoa. Baina azkenengoa, naiz eta ilunpean ibiliaiz eta gogorkeria jatzo, badakit eta ez nazala lotxagarri izango. Hauze da importantena. Badakit mina daukala, badakit egoera nahiko gatza dala, baina hala eta guztiz ere, jarraitzen dau pausoak emoten Jaungoikoagaz egoteko. Mine eta samine agertzen da, baina baita be agertzen da etorriko dan ontasuna. Emakume bat ditzen dagoenean mine itxela ekuitzen dau, baina badaki etorriko dana politxena izango dela, bere semea alaba. Horrezagatik, salmoan agertzen da Jaungoikoa zergatik itxinozu eskutik. Baina Jaungoikoa gure eskuetatik joaten da, eta dinoskune da Filipetarrei egindako epistolatik himnoa. Jaungoikoaren giza eta jainkotasuna agertzen dira, biek batera Jaungoikoaren barriona zabaltzeko pasioan esaten duzkun lez. Pasio azken afarile, Oliboen soloan, Kaifasen etxien, Golgotan, beti agertzen da Jesus, geure bideetan, geugaz daukagun gora berak, geugaz be bizitzeko. Bera, geugaz bizi nahi dau. Jainkoa guztiun betikoa. Gizon emakume guztiei apaltasun bidea erakusteko, gure salbatzaile giza haragi harturik krutzean hiltzea nahi izan zenduan. Egizu arren oso hartu daiguzala gogoan beraren nekaldiko irakaspenak haren bistueran parte izan daigun. Gizakirentzat apaltasuna bidibide bat agertzen da. Otoitxonetan kristau bizitzaren autoridade iturriteko bat erakutsi zazten da. Kristoren bizitza eta gure egintze guztientan motivazio iturri bat aurkiten dugu. Eta pertsona arkiro, gogoratzen duz, San Paulo Filipo tarrai egindako gutunetik handagoan himnoa. Han agertzen da gure Jesusen apaltasuna. Gaur egun apaltasuna be, hobiekin usten dana ez danez, Kristo da gure bizitzetan islatu behar dan argile. Humiltasuna gure bizitzetan isla dezagun jarduteko, modu gisa ezkentzen duzku. Salvazioa Kristoren imitatzaile izatetik zator. Kristoren pasioaren irakaspenak ikastea. Gaur egun Kristoren bizitzaren irakaskuntza Jerusalenenko sarrerien. Mesias aldark itxarrearen eta kruzifikau dan pasioaren irakurtearen artean kokatzen da. Kristinaren duintasunez berba egiten dau, baina baita Kristoren benetako jarraitzaile izatearen ondorioa naturalabe. Kurtzea salbazio lekua bezala agertzen da. Jesusen berpizkundea partekatzea da, eleizagaran aldetik otoitz honetan eskatzen dugun nada. Orain begrin eta berpizkundaren memorialaren geure burua salbatearen etorri dan Kristo berpiztu horren heraldoak izan gaitezen parte hartzen dugu. Zure semearen nekaldiari esker betorkigu laster zure parkamena. Eta zure bihotzon beraz, emoiguzuaren sakrifizio bakarrari esker, zeure errukia geure ekintzetatik mereziz badago ere. Geu, Jaungoikoen herriagaran aldetik, jaunaren pasiotik urten, eta bertan jaioten gara. Jaunak bere izate osoa ematen duzku. Bertan jaunagaz bizitzera deitua gauz. Entzun barri dugun pasioan, sakrifizio bakarra egunaratzen dugun azken afaria egertatzen da. Pasioaren testutik sorten da. Alaber, albo zehaztu horrek, eleiza Jaungoikoaren anai arraba eta seme-alabe guztiak Kristorengan egiten gaituen bataioa. Sankramento egiten duzku, eta ez dinogu geure buruari egiten. Geure merezimentuz agrandi jokatzen dau.
horrek gehiago edo gitxiago emankortuko dabe, baina eraginten egiten dau. Jaungoikoa gure begien aurrean dauan haunditasuna, gure bizitza bakarrik hartzen behar dugu. Berak paketuakoa izanik, pekaterigaitik onartu eban nekaldia. Eta arruakoa izan arren, geizkile bezala kondena eben, bere heriotzaz garbitu ditu gure pekatuak. Eta gure biztueraz salvamena lortu deusku. Eukaristiaen atariko prefazionek Kristoren errubakotasuna erakusten deusku. Hau da, erredenzioaren indarra. Prefazio honek Kristoren begietatik begiratzen bultzatzen gaitu. Bere borondateaz gure salbazinorako beharrezkoak diran urratsak ematen baititu. Justizia aldeko, ez deko zentsunik, bide bakokeria da, baina maitasuneko ikuspuntutik ikusten badugu askatasun osoz onartzen dau gertakizune. Eta gure bizitzak markau behar dagoalako maitasun keinu hau. Munduaren barkamen abe bihotz bereko Kristoren saietzetik sortzen da. Bere gorputza geroztik be bizitza izan dan, emoten honetan gure pekatuak onartu ditu. Zaitezen egin Jaungoikoaren semiek. Prefaizo amaitzean egun horren amaieran zer egingo dugun erakusten duzku. Eta tridua ematen dozkune da. Gure alde entregau gure bala bere buzurua, gure salbazioarako Kristo berpistean bateoa jasoten dugu. Berinaren oinordeko txagun aratzen dugu. Guztio Jaungoikoaren seme-alaben familiko kide izan gaitezen. Gure bizitzan bera onartzeko baldintzautzagaz jainkoa be. Maitasun mugabakoan, ez da inor, maitatzera behartzen. Zure misterio santua zindar barriturik otoitz gaituzu jauna. Zure semearen heriotzari, esker, sinisten dugun bizi betea itxarotea emon duzkuzun lez. Emogizu, haren biztueraz bizi hori eskuratzea. Otoitz honetan aste santuago aragitzen dugu. Ez dugu berpizkundia domekan beste egunik derrigorrezkoak edo perfect. Baina ikusten dugu zer ospatzen dugu. Bi domekeakaz ikus dezakegu. Eta ospatu dugunari berpizkundia bizitzea deituak gareala esaten dozku. Eta mina egiten dugu. Egun honetan bizi eta ospatu dezakegun oparia gogoratzeko. Hiru egunek opari lez agertzen dira. Otoitzonek esan bezala aste santua markatzen dau Kristinaren bizitzabe. Markazten dau eta denbora horren gube kristialdi hau behar dugu. Kristoren irudiko erreinua eragiten gai izan. Jaungoikoak guztioi Jaungoikoaren erreinua egiteko eskatzen duzkunari. Erantzun eskuzabal bat emotea. Eta egunero egin dugunak Kristoren benetako jarraitzaile bihur gaitezan eragitea. Zeure familia honi eta honegaitik nahi izan eban, eta Jesu Kristo gure jaunak bere bizitza, gaizkien esku eta itxi, eta kurutzieko eriotzean hartu. Amaitzen dugu Eukaristia, eta ikusten dugu ja alde batetik eguenien eta barikoan ospatuko dugune. Gure begirada handik dekogu ipinite, baina handik be ikusten dugu gurutzetik sortzen dela maitasuna. Gurutzetik sortzen dela bizitza. Eta horregatik eskatzen dugu Jaungoikoari bere bedeinkazioa.